Ez esan baiet, ez esan baiet, ez esan baiet. Bai? Kaixo, aurten beldurbarik lehiaketara aurkeztu nahi dugu, baina zalantzuk batzuk baditugu. Badakigu zuek iaz aurkeztu zinetela. Lagunduko diguzue? Bai noski, lehenengo eta behin jakin beldurbarik ez dela ikusentzuneko lehiaketa bat soilik. Urte osoan zehar landu daitekeen programa bat da. Bai ikastetxean, gaztelekuan, gaztetxean, talde feministan edo gure kabuz. Bai, nola? Zuen irakaslei edo begiralei informazioa eskatu ahal diezue adibidez, edo zuen herriko talde feministari, edo baita udaleko berdintasun saiari, edo emakumeen etzeraio. Zuen udalerrian horiek egoteko sortea baldin baduzue behintzat. Eta webgunean ere informazio pilo duzue, beldurbarik.eusen sartuta. Eta sare sozialik ez? Bai, Instagram, TikTok, Facebook eta Spotifyen zerrenda bat ere badago kanta feministekin. Jarraituko dizugu. Eta nola egin behar da lana prestatzeko? Pizka bat galduta gaude. Lehenengo gauza gai aukeratzea da. Horretarako ondo dago tailer edo bilera bat egitea. Bai zuen kabuz, edo irakasle, edo begirale, edo beste pertsona dituren batekin lagunduta. Egia esan, bideoa aitzakia bat da gure bizitzan indarkeria matxista nola adierazten den elkarrekin hausnartzeko. Eta horri aurre egiteko zeregin noski. Hori da beldurbarik jarrera? Bai, indarkeria gure bizitzetan identifikatzea, oinarri strukturala identifikatzea. Zer? Indarkeria matxista eta sexista ematen denean genero diskriminazioa dagoelako da. Eta emakumeen eta gizonen berdintasunik ez dagoelako. Eta LGTBI pertsonak? Indarkeria matxista bai emakumeen kontra bai normatikat dauden pertsonen kontra ematen da. Hau da, LGTBI pertsonen kontra ere. Hori da, eta horren aurrean erantzun eraldatzaile eta kritiko bat proposatu behar dugu, ezta? Mutilek ere? Bai noski, beldurbarik jarrera nesken handuntzea eta autodefentsa feminista proposatzen du. Eta mutilen erantzukizuna eta autokritika. Bai, mutilen artean batzuetan ematen diren jarrera konplize matxistak, ezta? Txisteak eta abar. Eta nolakoa izan behar da bideoa? 3 minutukoa, ezta? Bai, gehienez. Dena den formatoaren ezaugarriak eta parte hartzea beste bideo batean daude azalduta. Pasako dizuet. Eta dena azaltzen duen dokumentua ere webgunean duzue. Eskerrik asko! Eta aurten esan didate prozesu fitxa bat bete behar dela. Oso erraza. Informazio guztia beldurbarik.eusen. Lanean jarriko gara orduan. Sorte on, epea irailaren 19tik azaroaren 11rainokoa da. Aurten ere beldurbarik jarrera zabalduko dugu.